Lagunok, ikusentzuleok, ongi etorri. Ongi etorri zemuzeate hanka bat goien dauket, ikuste aldezue. Ze fiska mimera dauket, la ostra. Azkorroko aste guztien neo naiz lanen, kafe hartzen nahi naiz. Horreko aste guztien lanen ez, ze lanen da, ze hostia. Mindut aukietela hanka esan nahi nun. Zangoa, zango zagarra. Eta fisioterapeutan neo naiz gaur, eta piston pasarea eman dit, eta minbera auket. Aida, mejoratzen, baina goian eukitzea komeni zaitela, pentsatzen nik. Zemuz geha, bueno. YouTubeetik ikuste gaitu zuen, ikusten hau zuen ikusentzule hontzat, ontsa hortan danok. Ontsa hortan danak, matematizatekotan. Ba, saio hau astelen eguarditan ite dugu, astelen, bueno, guardi. Astelenetan ordua eteretatik iruterdita, normalen, hori da nire urtegi, baina, giota zailagoa hau, launok. Astelenak, untxarra dia. Untxarra dia daneako, eta estreminetako hori bai. Igual estreminea ingoet kafe hartzen, nik kafe hartzen. Eta, zea, Sam hor, geldik. Euritan, giza, joa. Euria zido horrekin. Gaze hasiera eskasa, ezta? Zuzeneko... Ostra, misio hau, mekaben dioz! Misio honek denbora dukela! Zea, eta ni hemen kafe hartzen. Misio baten nago, nun... denbora muga daun, eta... esplikazioa... hemen izango ez, korrez bana. Nola zan hau? Zertu da, hala! Hola moitu eta moitu... ikusi aldezue? Mapa moitza. Baina nik uste nun... esplikazio gote zela bena berrena. Az gaitezen lagunok, kafe hartu eta txorakari utzita. Bueno, utzita hartuta gero, ez aurretik. Oso nago kafea, belbeltza. Ez dut markaik esango propaganda zitatik, baina oso nago. Baltza. Bueno, guazen. Henek guazen misiok zertzun, baina, bueno, hemen misiok bakizun olaian, leku batea joan behar da, eta kasu honetan azkar. Ea, nondan asuntoa... Kiston saiok inditut offline, barkatuko jazue ikusentzule maiteok, baina offline nahitu niz jokatzen joku honetan. Ze... aurre hain berrauk, joku honek, ezin dugu hemen tonto nahiten. Bale. Bale, ze. Bago zela. Karo, ez duk inoiz bukauko ez dela jokua, eta guai dago, baina ez nahi bizitza guztien honetan nahitu. Eta... beste gauzatzuk streamatu beharko ja. Zorionekoak gure begi eta belarriak, dio John Liz, streamer eta parrandazale gazteak. Kaixo, John Liz. Zumuz da zure lanaldia. Baina beto, ez da, podcasta hasi danen. Ba, hemen goaz, Kriston Mendizarra horre igotzen saiatu nintzen, zaten nintzen streamingetik jokatzen nahitu nahizela, eta Menditzar horta saiatu nintzen igotzen. Oan ja beste moduz. Modu hobeago baten, ezta? Jode, motxila more eta guzti, bai, nik diseinatu nun. Da, bai, jatorra benetan. Aukera ematezun, aukeratzeko kolorea eta hoxe garren nion. Lila amuko. Igartzen da, bai, igartzen da ni diseinatutako gala, ezta? Nire sello auke, Danak esatzen zuen ere diseinuk eta, bai. Kar. Tienes que trabajar los músculos. Ba, hori bere burui esan diola uste... Epa! Luizia! Lagunok! Zein da estatu batutako... Zein da estatu batutako Luizi gehien egotean... estatua. John Liz. Ikusle bakarra dago bantxe, John Liz da, eta aukeratu inberdu. Txiste txar alert. Baina oso txar, oso txar.
Jon Liz, oso. Beraz gustatuko zaizu. Zein da, estatu batutako Luizi gehien egotean estatua. Zain hau, Vamos, ¿qué toca? Manos. Bai, bagoazela Sam. Tienes que trabajar los músculos, esan du Samek bere burui. Eta... Luisiana, Jon Liz, ez dakit eta estatu badan, o hiri badan, o zer da noina. Luisiana... jarri du edukazio handiz. Ba, esan du Samek, tienes que trabajar los músculos, eta ni hori esaten nahi naiz nere burui azken bi egunotan. Izan, zangotatik sufritzat. Beti nekatu iten naiz, da beti zangok dian ere puntu haula. Puntu fuerte estomagoa, hori inolako zalantzaik ez da. Bizton errota duket. Eta hain naiz nere burui esaten hoxe, Samek esan duna, tienes que trabajar los músculos. Zangok indartu berra eusket, eta, bueno, mendia jun, bizikletan ibili. Fundamentu pixkat, inbera dago. Kasio. Ez nintzen akoratzen nire esatari izenakin. Joga ondoren rokora. Ostia, rokora bai, hori gehitxo gozala eritzait. Ez que daneko baita itzakia. Tienes que trabajar los músculos, baina lehenengo proposan ere ia, rokora ez kezai gustatzen. Horretik. No, hain eskasa, lagunok. Fundamentu pixkat, inberrat dago. Daneako ez. Jon Liz. Itxeko daukak aitzakia. Eoteko ez, itxeko. Bai, Jon Liz, bai. Ez itxeko azkar topatzen dok. Jon Liz, nire antzolako aita. Toca lucirse, Sam. Toka lucirse, Bueno, hemen asunto da, aukera daola tirolina muko batzu jartzeko. Eta, ez da dugu berezik, baina, bueno, aukera lima dago, inimerko igual, ez? Baina, ez da hemen, o? Ez, soporte badan lekun da. Beraz, aztu ezagun agunok. Uf. Ba, mendin ibiltzeko eta hola, esatei ez, zangok indartzeko, eta jo, ibiltzen naiz, zalduzu ikusten nola bain mendin nabilen. Esto es así, ¿ok? Bueno, egia esan, Jon Lizi beti esate dut, parrandero, ez dakizte, parranda zalea, dar jotze dut alde hortatik. Bakizton juergista brutala balitu zela tipoa. Eta gero egia da, azkena juergan ikusi ginen, bai, onar dezagun. Baina azken bigarren aldiz, menditontor baten ingen topo. Hori ze? Hori da esan beharkoa, ez? Hori txalotu berko egun munduk, ez? Hostia. Ojo! Ondo algoaz, Sam. Ez da ipaniko ondo goazen, Sam. Noruzko da, Sam. Aurrea. Aurre azkarata. Honea, bera. Claro, txardana kontauta ja, ala. Claro. A ver, pizka desageratzen ez, nik hain sasoi eskasa ez dauket, Bakarri ez dutela kirolik eiten, da pizka alpera naizela. Baina, bueno, ez da inbesteako, Ilargi sartu zaigu, zuzenekora. Goatze altzean nola jolasten zen. Bai, Ilargi. Bai, ongietorri, bide batez. Eguerdion guapísimo. Eskerrik asko, preciosi. Recuerda, Sam. Si Ba... llevas armas letales, es absolutamente esencial que las uses con precaución. No hace falta decirlo, pero matar está descartado. Joder, si a mí lo que me gusta es matar. Más PV y más vacíos potenciales. Si matas a alguien, no solo te pondrás en peligro a ti mismo, también a otra mucha gente. Joder, si lo que me gusta es matar. Bueno, hemen deu, matantza. Matantza ikera harrietea noa. Naiztan ere nausik debekatu. Atzo, tolaitan izan. Zerotea tolaita. O
Atzo Tolaitan izan itzan. Tolaita, Tolaita. Ilargi, nik guatzera indola jolaztezan, offline jokatzen nahitu naiz, eta asko gustau zaidaina offline jokatzea. Guztez gehiago guztaz zaitela offline jokatzea, online baino. Gero txapa matera guztaz zait, da itzeitea 2 orduz eteni gabe. Baina gaur, eston pereza bandit, onar dezadan. Jode, zu bai sorteko jonli. Bai, sorte handia duke, baina zer da Tolaita? Parece que tienes que encargarme de un cadáver. Da igual que ocurriera, no puedo ignorar. Tendré que encargarme de muchos cadáveres, jefe. Si ha sido responsabilidad tuya, más razón para ayudar. Ikusten lezu joku honen bilakaera. Los cadáveres abandonados en el Grossa y separados Paseo bat zala eta goen hiltzailean naizela. antes de que ocurra. Azkenen ez egin egunetan gertagoik ez. Pasiatzea teatzea, gauza bat eramatea beste leku batea, eta azkenen bukatzezu 36 polizia akatzen. Edo EH-un sartzezea eskopeta batekin. Ni konservatorioan nabil eta askotan pentsatu dut eskopeta batekin sartu eta tiro batzu botatzea. Uste dano pentsatu dula, konservatorioetan dagoen danok. Tolai, a ver, txata, jode, beti maten du pereza. Tolai asko dagoen lekua. Abestea falta zaik. Bakezaleak gara. Nik gatu dira baino lasaiak. Bai, bueno, azkenen aldatu itegea eta errekatan bainotzen tipo lasai bat zana, oain hiltzailea da. Ni eriotxa ematen diet. Eta harro nago. Opa, no nahi hori da. Es que esan dit que tendrás que ocuparte de los cadáveres, hola. Hori ze. Hortxe utzeko ditut, Samek gaur ez du bakean bizi nahi. Bakea oso gainbalorauta dago, Hau balin bada bentsat. Konservatorioa eskopetakin sartzeko ideiain eta flauta trabezerakin barrura. Ez du bende ulertu zure proposamena, baina grazia indit. Oso guztu hain naiz hauek akatzen, Ez dakit zein dian, da zeatik dian nire txaiak, baina gustatzen zait plazara emateit. Eriotxa emateak beraiei. Berez, bueno, talde sasi terrorista da, eta nik berez behien alde nago, baina, bueno. Ezan proposabena, hori da gertatzen dana. Konservatoria eskopetakin sartzeko ideiain, eta flauta trabezerakin barrura. Ah, bale. Jendek. Zein da hori? Bueno, hace inteligencia artificial eskasa dekian, Eriotxa eman dizuet. Tontoak zarete eta... Bolsa de sangre, hori bai, hori behar dugu. Sameko dola galtza alen bau, repuestoko dola dukemen. Eta listo. Kaben... Jode, baina, bale, zen badia. Musika guapo dago, Epika pixkat, baina pasagabe. Joko moderatua. Epika elektroniko pixkat. Listo. Bukatu da matantza.
haze itxura eman deten, Iritsi kanpamendu jator batea, bertan zuen 25 laguna kakao, eta bale, hori izan helburua. Kaben dio. Lotxa mateite, lotxa. Txalo, irabazle, jargi. Ba, Jon Lizenak gero ja esplikazioekin ente dituet, Jendea, bizia infernu baten eta pentsatzeue, konservatorioa sartu eta eskopetakin tiro batzu botatzen astea, nola baiteko errebeldiaz. Eta azkenen iteguena, ba, flauta ferradeserakin barrura. Alaxe da, otzanak ea, Jon Liz, otzanak. Asko hobetu zu jokun eoneri iruipena da. Arrazoi ez jargi. Mejoratzen nahi naiz, ikasten nahi naiz, gero... Oain, ez dakit, 25 ordu, 30 marrola damakit jokun nik uste. Eta, ostra, igual, kamioi hartu behar nun. Igual, bai ez. Balima hartu ingo eta. Kamioirik, lagunak, bai, hortxe da kamion. Ba, hobetuet, eta gero, zailtasuna, hau onartzea oso gorra da, baina zailtasuna zailetik ertaina hola pasau non. Oain dala aspaldi, Osa, 30 ordu hola makit, ba, 15 garanen hola erdira pasau non. Eta horrekin hobetu non asko baita. Bizitza ideingo nioke hori, baina ez da aurkitzen botoia. Dark Souls pasatu duzu ja? Final handiko porrotaren ostean, bai, pasau nun, Jon Liz, pasau nun, oso horra izan zen, Final handiko porrota, ez porrota, baina... Bueno, eman nun itxura kaskarra, aurkari handi baten aurren. Eta gero intimidaden pasau nun, eta ikaragarri kostauzteian, da mando harrik agotatzekotan egon izan, halako baten lortu nun, eta Dark Souls 3 bukatu zaten mandet. Bukatu nun, kreditok azaldu zian da, baina, bueno, gero hilargi bezalako goi mailako jokalarik adibidez, DLZ-ek eta jokatzeitu, Baina nik hortxe utzi nun, eta hilabete honen bukaeran Elden Ring ate arte, nik jokun lasaiotan nabil. Ondo ibili zinen, harimen errautxa oso bortitza da. Txapeldun handi baten hitzak, lagunok. Ez bakarrik goi mailako txapelduna, humila ere bai, eta laguntzailea. Bueno, a ver, ez da erreza, Kanpotik erreza emateu, baina... Ez da erreza zu jokau, komentau, jendaurren eta holako joku zail baten maila txukun xamarra ematea oso zaila. Hori jakintzatzen. Ondo. Hace fingiras, hace ciénaga. Con unos terroristas de por aquí. Antiguas mulas caídas en desgracia. Ya no se conforman con robar cargas. El caos y la destrucción es lo que les pone ahora. A mí también me pone, tío. No les has dado ese gusto. Has protegido tu carga. Bien hecho. Joder, esan dit inorre sakatzeko. Volverás a cruzarte con ellos. Ten los ojos bien Dana kakau ditut eta ondo. Latza. Joder, zian tipo batzuk que el caos y la destrucción les pone. Ani junda, oixe, mandi atua. Gustavo, guztien igual. Eta tipok nire nagusik esate dit, inorrez hiltzeko, txintxo izateko eta hola. Eta 26 lagun esterminau ditut eta esate dit ondo. Garke. Oso koherentea tipoa. Bueno, misio biteko ordu erdi zeon, eta 8 minututan ingo, eta. Kisto nivel auket, egida. Onar dezan. Arrotu nadin. Jo, pixka bullak hain naiz. Eta bakizu azetian. Nere... Puto amo aiz. Eskargasko, Jon Liz. Zeatik, bakizu zeatik hain izan bullaka, oso altu neukelako nere aurikularretan. Eta karo, hori zoi berrentzaizu, Joder. Oso sistema simplea da, baina... Beitu aztelena gorra diala, PlayStationa behar, Dano dakigun bezala makina perfektu bat, PlayStation laua. Makina perfektu bat beti perfektu funtzionatzeuna. Ba gaur kosta intzaio arrankatzea, etzian azaltzen jokuk. Horrekin flipa bendu pixkat, Igual ja zarra da.
Muchas gracias. Ya, Nuestro coñaca. equipo médico debería poder curarlo. Eres la salvación. Menos mal. Un rato más y no sé dónde habría acabado. Tienes agallas. Pocos se arriesgarían a un encuentro con terroristas para ayudar a alguien. Kaskoa jarrita, ez batzuk arrasiken, etze benetako gamerra. Bueno, beste misio bat, aurrera mandeuna. Ez da izen barrena zan. 43 garrena zan, bitu. Usted jokoa bastante aurren nabilela, Ilargi jakingo unik baino beto, baina... Ez da zen barren kapituloan. Oain maman kapitulun gaude. Beste, aurra galduzun neska horren ingeniera horren zean. Ingeniera, ez da izan. No fue un accidente, por cierto. Fue un ataque. Alguien metió explosivos en una parcela que procesamos. Los separatistas creen que esta tierra es suya. Y puede que tengan razón. Separatistak beti dauke, arrazoi. Ese paquete. Joder. Debemos tener más cuidado. Reforzar la seguridad. Al menos no hemos perdido a nadie. Gracias, Sam. En serio. Yo he oído que la red Kiral está progresando. ¿Crees que la señal puede llegar hasta aquí? Hoxe. Eso espero. Inténtalo. Hoxe, Cupido jarriko dauta, venga! Sarek idala lekuz teristea. Samek ere mate balin mau. Beren materialtxoa. Joder. Mama! Oh, mama! Jak, Mendebaldaren konkista aurrera doa. Bueno, ostia, beitu, ja irula ordenak inditeu. Usted joko aukatzen nahi dela. Iruipen hori auket. Ez aiazu mesedez Ilargi. Maman kapituloa zer da? Azkenetako bat edo ez? Gracias a la red Kiral, hemos recuperado datos experimentales que podrían potenciar nuestras iniciativas de investigación y desarrollo. De hecho, hemos logrado un descubrimiento que se podría aplicar a los programas de armas. Balas hemáticas. Munición contra los EV que emplea las propiedades únicas de tu sangre. Sin embargo, no te conviene olvidar que con cada disparo gastarás una pequeña cantidad de tu sangre. En función de la situación, igual te conviene utilizar proyectiles normales. Encontrarás más detalles en la lista de equipo que puedes fabricar. Ondo. Oso ondo gabilt. ¿Funcionó? ¡Qué bien! Necesitábamos la información. Y si siguen surgiendo problemas, podremos avisar antes. No sé cómo agradecértelo. Vale, Sam. No hay más paradas antes de Mountain North City. Pero la última etapa será la más dura. Descansa en la sala privada y comprueba tu equipo antes de partir. Te agradecemos. Bueno, beraz, sorpresak gehatze dizkite Ilargi gauzatxoa datoz. Ondo, poste naiz. Nik iruipen auket izango gala, mendebaldeaino iritsi, mendebaldeko kosta iritsi. Hor, arreba azaldokoa, sorpresa txoke ongoia, joko egongoa jefe bat olako zoze da, joko bukatengoa. Hori da nire iruipena, baina, bueno, ikusiko dugu. Eta, bueno, hendik bueltatu berko, da berriz kamin jun, da, bueno, bueltak eman arazeko izkie, beti bezala. Eta, bueno, sorpresak euzian, beste tipo hori, ez da inolan, Mike Mills, ez da, ez hori RM-koa da Mike Mills. Mike Mads, edo lako zoze. Oain azaldukoan tipoa. Ez da bain. Xildengo naiz, Kaixo norbait. Ze hortitza zen hau.
Hostia, hostia, hostia. Ah. Uf. Homez politia, Sam? Uf. Este tipo bortitza da nau. Amelie. Uf, Sam, uf. Vinieron Higgs y su gente. Al fin llegaron a Edge Knot City. No hay escapatoria para mí. Todos muertos, la ciudad destruida. Y lo que queda está lleno de EV. Por todas partes. ¿Dónde está tu equipo? Me escabullí para ponerme en contacto contigo. ¿Tu equipo? Tal vez sea la última vez que podamos hablar. Quería que supieras que estoy bien. Por ahora. Prométeme que seguirás desplegando la red Kiral. Es la única esperanza de futuro. Mi única esperanza de libertad. Y cuando hayas acabado, podremos volver juntos al este. Amelie, tu equipo, ¿dónde está? Ah, le poco, ah. Sam, te estaré esperando en la playa. Pasote, pasote launok. Kriston eszena ikusiteu. Buah. Kristona joku hau, benetan, gehiota gehi gustazet. Ongi etorri norbait. Ze falta, txibierro erraldoiak eta hola. Norbait, pentsatzat hori emotiko nola dala, baina, bueno, ikustezunik nola ikustaten, ez? Barra M barra. Ez dakit zesanekon. Ze falta, txibierro erraldoiak eta hola. Bai, segurasko azalduko jaulakok. Kaixo norbait, jode, hau gauz jokatzeko moduan, bai. Gogorra izan da, eske, hostia, joko hau oso noin da, asko transmititza dugu nahi, oso nahi iruditzai, gero, kriston pazientzia behar da. Esperagarria da, bakigu, baina, zenbat eta gehiago jokau, gehiago eta gehiago gustatzen nahi zait, launok. Usarla bat, bo. Heavy metal keinoa, eskuagaz! Ona, joe, ba. Nik bakizu ez ze ikusten nun. Zer eman diot? Zen da, grabazki bat. Bale, ondo. Venga. Dutxatu inain nun. So itxura eskasa, oke? Odolakin, da, piskatu. Osti! Zetz ba! Ba... A ber, ikusten zuen nik ikusten nuna, Joder, berriz... Ispilu zarroila azak, Sam! Zuk ikusten dozuna ikusi du guk be. Ez, baina, esan nahi dut nik nire buru barrun ikusietena. Nik ikusietena da... Zea M horrekin hola daun hortan. Nik ikusietena da... Pentsa uzazue... Txinatar... Jo, Sam zen narzizista, bai. Hori seguru ez ez. Bueno, hor da oainik, norbaiten, zea. Beira uzatzu horrea, Nik ikustetor, tipo txino bat, bibote txuri bat dukene hola beraka, eta da tipo arte martzialetako sensei bat, hola, plakoista eta hola, eta... Ez, bi marrak dira bere aurpegin linea, erdiko katxarrito hori da, bibotea berak aiteula hola. Justu hori ikusiet. Flipao bat naiz, ezta? X número 0. Venga. Non ikusten zu dena, hori dugu imaginazioa. Bai. Hori ez zaigu falta. Fundamentua eta zea eta bestea, bai, baina imaginazioa... Venga, bazen!
Lehen tipo hau aipatu nahi nizuen. Tipo hau, ojo. Tipo honekin movida dago. Hauek iraganeko irudik dira nik uste. Da tipoa gaur egun señor de la guerra mokoa da. Hostia, tiroteatu indu, ez? Tipoa señor de la guerra mokoa da bere imaginazion behintzat. Ez zena bat bizizan gendun, ilargik gogoratuko jokauta dukelako. Ez zena fuert... Epa, zer da hau? Sam, tengo novedades que deberías oír. Guillermo, Lo zer sabemos da? gracias a tu gran esfuerzo por ampliar la red Kiral. Tiene que ver con los bebé. Lo he investigado por mi cuenta. ¿Estamos? Nadie me lo ha ordenado. Y si alguien pregunta, es cosa mía. No hace falta que aguantes el chaparrón. Tú solo me has escuchado delirar por la radio, ¿vale? Bueno, parece que Bridges no fue el primero en recuperar la tecnología bebé. Oso nahi onliz. Fue un grupo de separatistas. Terroristas opuestos a la expansión de la CCA, según nuestros datos. Comenzaron a usarlos hace 3 años. Más o menos cuando Bridges 1 empezaba a planear la expansión al oeste. Parece que los separatistas también tenían problemas con los EV. Y pensaron que si los rastreaban, podrían guiarlos para echárnoslos encima. Cuando Bridges se enteró, tomó la decisión de combatir el fuego con fuego y usar los bebé como contramedida. Es posible que el tuyo fuera reactivado originalmente con ese propósito y que alguien intentara ocultarlo a juzgar por la ausencia del historial de servicio de BB-28. Siempre me pareció extraño que estuviéramos dispuestos a usar una tecnología que apenas entendemos. Ahora sabemos por qué. Siempre empleamos métodos y técnicas que desarrollaron otros. Deberías saber algo más sobre los experimentos originales de los bebés Bridge. Juntando las pocas piezas que he podido encontrar, parece que empezaron más o menos a la vez que el Death Stranding. Tuvieron lugar en la isla de Manhattan, en la costa este, que fue absolutamente destruida por algún fenómeno, casi con toda certeza un vacío. Entonces, los experimentos contaban con la aprobación y el apoyo del gobierno estadounidense. Son solo suposiciones, pero sospecho que el programa BB se concibió para que ayudara a comprender mejor la naturaleza del Death Stranding. Pero las dudas sobre la ética y la seguridad pusieron a la opinión pública en contra del programa. Decidieron seguir igualmente, y creo que su desesperación por comprender el mayor desastre de su era les hizo provocar otro. También debo mencionar que el propio presidente murió en la explosión. No fue hasta después de su muerte, cuando lo sucedió la vicepresidenta Strang, que los experimentos fueron suspendidos por un decreto ejecutivo. Trituraron documentos, desmontaron laboratorios y no escatimaron esfuerzos por simular que los bebé nunca habían existido. Así que me pregunto cómo es posible que un grupo separatista cualquiera resucitara la tecnología décadas después. Te avisaré si descubro algo que nos aclare esto. Sam, Hace movida. abre el terminal de envíos y revisa los encargos. Hace movida. John Lees. Ez du funtzionau nahi zenun bezala, baina funtzionau du zen nik ikusiet zein nahi La gente de zenun. Mountain Knob City Nik tiene zeitu un ikusiet. problema urgente que hay que solucionar. Eta kristo nazan. Algo similar a la brea ha brotado de la tierra cerca de su posición. Dicen que sigue saliendo por momentos y que no falta mucho para que llegue a la ciudad. Ya han informado de eyecciones dentro de los muros exteriores. Si lo dejamos, toda la ciudad podría acabar cubierta de brea en muy poco tiempo. Hay otro encargo de Mountain Knob City. Comprueba el terminal de envíos. Venga, lanea, Sam. Venga. Entrega de bomba de antimateria. Mountain Knot City. Venga. Zatik ezpa. Vale, Puedes zenbat cargar fusil. balas hemáticas en esa arma. También lleva una mira reflex. Apuntarás mejor. Oso ondo. Zenbat. Irukin nahikoa ez. Venga.
Fusil de asalto no letal, pare bat. Zai gustatzen letala ez izate hori. John Liz, are gehiago esango izut. Leo iteto dana, osea... Zaka dideik eberez, oina. Triurrea invertida largo alcance de Yasaka. Eta bestea, largo alcance de Red. Yasaka. Oiek zer dira, munduko jokalarik? Ba, oso onderitu zait. Recuperar vehículo. Venga, guazen... Japones batek prestatu digun motorra eragango dugu. Zai, ilusia. La caja de la bomba antimateria no vale para el transporte a larga distancia. Las trampas magnéticas que aíslan la antimateria son delicadas. Un impacto fuerte, una conducción temeraria, un transporte desequilibrado, todo eso podría hacer que las trampas fallaran. Cualquier anomalía detectada en la caja activará la alarma. Si se activa, es que algo haces mal. Y si se activa la bomba, tendremos un desastre entre manos. Baukerazko daude, desastrerako nere garraioaken. Hau da, kontuz jun. Ba, zaila ikustat, Zaila ikustat kontuz jutea. Garri esan bizot. Zer da, uze matraste? Bueno. Traste gehitxo, igual bate matutzen goet, Baina, bai, igual da, gozen horre. Moton goazta, horrein da. John Liz, are gehiago esango izut. Ikusi zein nahi zenun da, zai hau zaiz berriz. Ze posible da, nahi zenun aitea. Bakarrik imeazula. Ez dakit nola zai hau zen. Espazio utzi dazu, Bat eta besten arten. Igual ez du funtziona aurrekin, bale. Isildu, zein naiz ni informatiko batei erakutsi nahian ordenadorekin gauzakitan. Ez. Liz, zuk pentsa balin bazu ezin dala, ezingoa. Ostia, igual moton baino zean hobeto? Kotxen? Moton venga, goza. Nora goiaz? Batorre gian lekura, montoin notzi dira bueltan. Bueltak eman araziko dugu, bai? Zeus. John Liz! Gutxi falta izan da, saiatu berriz, hortxe okezu. Espazio pixka gehiago hor. Ne posible da, Balinda, bainda, ahal dugu, egin leike, egin geinke. Hor, proposamenak zean alderdi politiko bat zentzako izena behar bali mazue, proposamen bat zemoteiz. Baina. Ze. Baina zer da hau? Tasio? Ai ama. Inleike dozu, esatia falta izan jak, nola ez zait? Ez hautzen un hori. Ez hautzen un aberrazio hori. John Liz. Inleike dugu. Baina ez da zaiakera agertzen playan. Baina ez da zaiakera agertzen playan. John Liz ezke hortxe da, oso politi da, Bueno, fusilak eta... Joder, ze gaizki. Tasio. Kauen zot. Eta, zetin nijoa hain mantxo, kargautan nijoa lako, klaro. Joder, hortako nahiago, igerin joan. Beitu zeon dola. Ara, bain bai.
baia berriz ez. Animo, Jon, zaila da... Artista baten lana zaila da, txat baten. Ulertu zaitugu. Hoi nerea da, joder! Ah. Joder, ze gaizkina bil, hostia. Bai joa gauzen atzetik itxasoaino, hostia, itxasoa, no jodas. Joa, ze gaizki misio hau, motoa galdu ez, gauza galdu ditu. Zeiki. Jo, eske kubritu diteo. Super txarto, Buf, ez dakit igerin, Hau igerite balin ba. Joder. Es que ezin da joan korronten kontra. Ni berriz hasiko nitzake misioakin. Tipo hau ez da Michael Phelps gero. Kauen dio. Beitu ze gaizkin hau. Bere xiten dugu izan beko Ze, posiblea misioakin berriz aztea? Hola... Ez da. Cargar últimos datos guardados. Misio hasieratik izango da. Ba, ez da. Venga, saia gaitezen. Zatik ez. Lehen bainu lasaian oroitzapenetan ibilia iz. Bato! Dio Jon Lizek. Eta hilarrik dio, potxo. Potxo hori onartu inbera izan dut. Potxo bat zala. Eta bai, bainu lasaiak gaur, handia. Matantzaka bai. Ah, beitu, hau txezan nahi nuna. Ze ondo. Berriz hasi gea, eta bengontan ondo ingo du. Ba, ondo, da azkar kargatu du gaina. Asko gustau zait. Eta dibiz, The Witcher 3 jokun kiston pereza batezian olako zeak, kargatzen tardatzen ikeari. Joko dutako zuet The Witcher. Eske, jokoa... Entzutetxoa, da ondo zeon, baina... Nekosoa zan, nekosoa pixkat. Enun bukau. Bueno, erdi eren unei, no? Jode, badaukat baina... Badaukat baina aztu nahi jaten. Bai, eske aztu nahi, hostia. Bai, pasatakat baina txapa izugarriak sartzen zituzten. Txoin. Joder. Hor, behitu zeundo. Bai. Que sakona da eta ez du maten. Errekasto horrek. Jo, jarri bat, dana pasautzen hone oso luzea izango jokua, ez? Egon nahi nola borrokak eta ez ezkiten guztau, historia bai, baina... Ez zioak idan oso ondo nire ordenagailuan, tamale. Halako gehizatea norbait. Ni ordenagailu meti arazo gizon ditut eta horrekin naiz konsoleroa. Ilargi txalo! Eskarrik asko, txaloak erreka hori pasatzen induten maixula nagatik, ezta? Hei! Uff! Ara nor datorren. Te has topado con un sensor de intrusión. Esos sensores reaccionan a tu presencia, no a la carga. Ten cuidado, podrías tener problemas. Ya.
Ja. Mula hoien territorion gaudela. Esan nahi du horrek. Epa. Jo, behitu goron famatu bideala mundu irekiko jokuk. Eta igual, hau izangoa lehenengoa bukatzetena, Pentsa lagunok, pentsa. Hoen pentsatzen hasi naizela, bat bukatu eten, The Witcher jokau nuen, baina GTA bosten un bukau. Gogoratu gaur takatekla ondo Jonliz, ondo gogora ezagun. Takateklan denboraldi berrian hasiera, okerrez banago Jonliz. Eta zeresana emango duen jokoa, eta streaminga. Mario Odyssey mundu irekikoa konsideratzen da ilargi. Jonliz, broketak egiten nabila da teklaboakin. Jonliz. Asunto hau ez dago erraza, Uf. Jo, nik moton segin nahi nuen. Ezin dago. Gol beti joan behar nuen. Claro, beti jote naiz, behitu hor ze bisita izango beten. Bueno, oinez egi horko deula honok. Zer, gustatzen nire baina. Ze! Terrorismo! Bai, nundik aizezkit. Aize. Ez frankotiradore dira horiek. Joder. Oso urrutiar, ez dut zer ikusten. Kontuz, gauratu bomba dara mazala bizkarren, bai da zein horrela. Moton Honda iesain, Bazpare. Bomba, baina ez zein bomba, antimateria bomba bat. Zaitela zer da, baina fuerte izango la mateu. Beti gora, dio Jonlizek. Zagit zerretik izan beti gora zaten. Demostratu zeinen hona zen shooterren. Txarra. Gandalfek esango luken bezala. Korri lerdezakua. Lerdezakua. Uizatean zon. Bolsa de babas. Saco de babas. Enun bainentzun lerdezakoa Jonle. Politia. Correr insensatos, baina ez itzultzailea, ezta? Ezin dizugu gehi oskatu, baina oso politia lerdezakoa. Eraztunen jauna euskaraz dago, ala? Balda. Joño, pare bat emisio. Begiluze data hori. A ber, ez dut ikusten zeinek idazten. Jonle izan, gero norbait, eta bain begiluze. Joño, pare bat emisio ikusi ez, eta haze teknologia feriatu duzun. Bai, begiluze. Teknologiko nabil. Zuke bai, Zuke bai online jarraitzen nahi balin bazea. Ha! Bai, kiston. Ama. Ikusten lezo zer dan. Bomba, lertu salto txiki batekin. Potxo. Beste, bigarren potxoa misio hontan. Haupa. Bai, begiluze, kamara aukeu, kamara. Beitu, hemen dago karteltxo bat adorno. Gehiago jarri baitut, ze 60 markako modele horrekin noan joa, streamer zela. Hemen daude liburutxo batzuk. Eta hemen daude PlayStation bateko jokuki hauek. Behatza daun lekuraino. Hemen dikazita 2 eta gero 3. Bakarrik ez dela zer ikusten, zekizun reflejoa dago. Hortik argi esartzea lako, baina horrek iluminatzena, orduan dana ezin da. Ikusentzeleok dana ezin da. Eta hemen daude pelikula, hemen pelikula daude, ez da ikusten. Hemen kriston pelikula hozket hemen, Nire Blu-ray eta DVD kolekzio txikia, baina bikaina. Eta, bueno. Venga, gauzatxo, etxeko gauzatxo interesantek. Verificando ID, autorizado, armas detectadas. Hostia, Jonlizek zera bat indigu, flip bat. Haupa, Jonliz.
Haupa, Jon Liz! Zenbat ordaindu behar da liburu bat edo pizzeria baten iragarkia jartzeko atzean? Asko, asko. Erreflexu zantarra. Bai, zantarra gatzea, Ni jartzen nahi zor. Eske, bai. Baina, eske kentza alin maet... Ena uzo ondo ikusiko, igual kortina jatxe barko nuke. Bai, hola ondo. Hola ondo. Baina argie da. Igual zeta pagoto munta barko nuke da. Pentsauko du. Asko, batez ere zeuze irakurtzeko fatxadan neurriko kartela beharko zalako. Kontuz. Kontuz, Tasio, kontuz. Oso kontuz. Hortik da, hortik. Uf. Justu. Alderantzizko korroma daukata, korputza urdina. Kromatiko. Beste bideo bat hartzea komeniko litzake, ez? Beste asesin horiekin topo eziteko. Ezin detena mendik gora igotzen ez, hori argailkeria handi izan da. Guazen! Zuen pasaleike? Bai, lasai asko gaina. Bueno, lasai asko, hostia, gero digo inmerda, Bai, ondo gaz. Terrorismoa ez da nire kezkaik haundina. Ze nik arma usted. Oin desbideratzea eta dinameste importa. Ze, karo, hortik juta banaiz hemen mendia dago. Hemendik ez dut jun moton. Hemendik pasau behar dut. Eta hemen terrorismoa dago. Baina berentzai. Joder. Ostra, beitu, hau interesantea... Bueno, ez, en momentu honetan ez toca materiala. Te has topado con un sensor de intrusión. Esos sensores reaccionan a tu presencia, no a la carga. Ten cuidado, podrías tener problemas. Ez da zure ardura hundiena, zu zarelako terrorista hundiena. Egi da, nik izton hiltzailea naiz. Baina naiz terrorista ez zare, naiz hiltzaile arrontuak. Zakoet, kausa politikoik. Eta... Kontuz errorismoarekin, mutil. Errorismoa da nire zeik haundina. Nire problemaik haundina. Akats asko ditutela. Nik korreoseko banatzailea eskopeta batekin. Nik uste hortik jun beharko zehala bai edo bai. Nondik, menditik edo terrorismoan lekutik? Hemendik, ibai ondotik, bideko ladia. Bideko ladia. Ibiltari bikain batek baki. Barkauko jazue postura zoro hau jartzea, baina ezken nire txen nago. Nire txen nago eta zerin bat iten naiz, baina zangoa kargauta auket. Eta goien eukitza komenitzen. Bateu pasotila bat naizela, baina ez, Oso ondo nago streamatzeko, kafe hartuta nago. Ostia, eskuita pizkat. Ostia, ba, hangoiko bideo hori interesantea da, unai joa, honea. Ez, bestea, eskuitakoa duia, Baina, politia da, igoera hori. Zaldeza. Ostia, kontuz, harritzar batekin
Topo inda, hemen puskatu ite dola zeitun bomba, Bomba dauket bizkarren, bomba antimateria bat. Eta kontuz launok. Hostia, uste non lertu inbertzola, bentsatzen non. Asunto da, EV-ak daudela hemen. Beste espektro hiek, beste espiritu hiek. Eta horiekin broma gutxi. Ez da horreza, Oie, olako batekin topo italin bada, bueno, bomba lertuko, baina... Minutun, Faltazena. Eskoak burura dara matza hilargik. Lasai, misio hau... Ez da beste potxoik ongo, misio hau... Pasa ingoe toa ingontan, Bastante seguro, no. Carga de entrega dañada por vibraciones. Bomba de antimateria. Igual oinez jumarko eta mendik aurrea. Zasko falta, Venga, oinez ingo dugu gehatzana. Gehatzana oinez ingo dugu, Sam. Ezin alperra. Motorra TV-ak gaizki. Oinez jutei da ona iritzei zilargi. Hor pasatzeko lanak, Ibaia gurutzatu nahi dut. Zeritzait EV zarrak alde honetan darela, eta beste nez. Hori intuizio hutsa da, Intuizio kasko balio. Giota gehi uste ezai jokua, lagunok. Hoi izango ez dut. Oso interesante eritzait. Baitu zen donoan. Errekalmotik. Venga, zeoski. Bastante ondo, errekalmotik, Gai, momentu baten... Opa, kontuz, Eta momentu baten errekare gurutzatzen merko, Ze kristo. Igual ze bat jarri gardet. Anklaje bat, Salta izo iritzen. Ez que ez dauket, ez da, hemen dana arma eta zikina, Ez da gitu anklajek nune oteian. Ez da tartolakoik, dena arma hartu ditut. Joder... gaizki noa, ibaia gurutzatu egin behar da, bueno. Egongoa, nun gurutzatua, egongoa, aurra gore. Kristona jokua benetan, lagunok. Ikearri guztua nago joko honekin. Denbora eskaini hori izan diot guztu hartzeko. Lehenengo 15 ordutan baina guain nabil oso guztua. Pizka sosoa, da streameatzeko ere pizka sosoa. Nartu berra dago. Baina... Guaidó, Venezuelan ezango loken bezala, Guaidó. Epa, hemen gurutzateko deula. Lasai. Korriente dago, Eutxi, Sam, eutxi. Ostia, bomba lertu ez tanen, bomba lertu ez tanen. Neiko hain dugu. Bueno, ikustet txata lo da hola. Azken aldiko txisteik txarrena gotat eta inorrei ez geografiken. Bukatu dira EV-ak. Haze librada, bai ilargi da. Haze librada. Berriz eganka goien jarri diket lasai asko. Hemendik
misio bukaera izangoa balsa de aceite, Pixu gutxiagokin orain, Sam? Pixu gutxiagokin? Zeratek izatea zori norbait? Galdu ditut gauzak. Armak eta galdu ditut biden. Heroina zen errekan, enaiz kontuatu egin, Norbait, enaiz kontuatu egin, armak zian horiek. Hor neuken motxilan neuzken, goian neuzken gauza horiek. Eta galdu ditut. Esan izan ez bazenik, kontura hori nintzen ingo. Pentsa nola nabilan. Bai, pixu gutxigokin eta... Onde armaik ez dugu behar, terrorismo egunea pasau dugu. Hostia, berri izan kasuara junbaten. Zertan hori? Insektu bat. Itu? Hola zuzkorrik harin. Urretxu zumarragako semea eta jokuko dilema nagusia erreka zeharkatzea. Buah, oso nabe giluze. Bai. Bai, erreka oso presente da nire bizitzan. Eta jo nahize jarri dut txori bat. Harri dure ikurakin txori bat. Eta ez dakit jarri izun esateatik, txori bat zan. Edo nahi zenun aktibatu soinu oitako bat. Harri dure ikurra hasieran jarri zulako. Jakintzazu hemen nolako historik ez da hola, Hau streaming lehorra da. Hau mez eta jutea bezala da, hemen ez dago ezer atseginik. Nea sufritzea tortzea bat, Joli. Ahots komandoa, jode, txori bat. Lehorra ez da gero, beste hitz bat eutatu ezazu. Da, ez da lehorra. Lehorra ez da hitza, norbait. Triste batek dion bezala. Zu pixkat tikizmikiz azeazta, eta... tikizmikiz ez da hitza. Bueno, mezetan ez da hola ezer atseginik, ezan apaizai ardo goxua, txarra da hon. Hori da. Mezako ikusentzule liburu zain izan, baina... Yama. Eutxi, Sam, eutxi. Heiki. Ia misio izorro erreka arazo bat izaten nahi da gaur kontan lagunok. Ez que pasatzen naiz, baina gero buelta goiten ez berriz... Ez que ez da izar nahi gehiago, hostia. Mezetan gauza honako daude. Apaizak edatun ardo goxuaz gain. Goxua aldaba ardo hori. Porratu aldezu. Zuen ardo normala zela baina. Eta... Gero baita kantak. Kantak oso nabia, Jonliz, hori bakigu guztia zaizula. Onartzazu. Uste zuen kapaz nahi zela pasatzeko errekao? Oain goz ez nahi za, paiza. Ba, Jonliz, ez zazu deskartau... Zera, irtera laboral bezala. Streamer izatea eta paiza izaten arten lizentzia hondik ez da baina. Hostia, aprobetxokot bainua harak ajuteko. Pasatzeko, erreka. Bai lagunok, bai. Boh! Esperto bat naiz, bainotan. Errekan bainatzen esperto bat naiz, lagunok. Neka buinda, bizajoa. Neka buinda. Mezak zuzenean, Jonliz. Ardua egon da, bai igual. Oso antzekoa, Paiza izatea, streamerra izatea. Oso antzekoa. Zer du... Nekauta, gure... Hordiko barra hori ze. Ai.
Lagunok notizia dauket. Notizia dauket eta eman nahi dut begiluze presente daun momentu baten. Mesedez begiluze konfirma biazu hortzarela. Notizia bat emateko. Notizi fuertea da, Fuertea da lagunok. Konfirmatutak. Hor dago begiluze. Eta albistea emango izuet. Begiluzek bazekin horazio mutuan ere pisukea eta biok adostu genula Nintendo Switch bat erdi gana erostea. Horrekin txapa ematen egialako azkenengo 3 hilabetetan. Erabaki genuen, baina bueno, igual oendik ez, noiz, porque Elden Ring dator, demoik ez edukiko, Switchen jokatzeko, musika. Tartetxo bat indarra dukeu. Makit, momentu txarra dela, baina musika hau aprobetxau berda. Entzun dezagun. Because we have to. Low roar. Suspensean maixu bat naiz, Que beitu, Beitu ze paraje, hace musika, Flipantea joku hau, Hau insuperable da lagunok. Karagarria. Arrazoi. Me has pillado. Beitu realizazioa. Pasote. ETV-ko inurrategia nahien programa bat emate honek. Iteitue Mendi Film Festival. Mendi Film Festival dela, nik hau gerran hau eta entrena hau bat. Ezin dut eitzen musikotan ekin? Eitzen daiket, baina... Ze politia launak. Realizazioa gaizkiz, realizazio batek muteatuko ingo ninduke... Ez da behin luze, tatxata ere muteatuta. Bueno, lagunok. Notizia dator. Low roaren musikakin. Ai, zatxarra musika gatza, hementxena bia. Hementxe gare. Produktu kimiko batzuk eramateko ere, problemaik ez dauket. Ba, bueno, lagunok, esaten nahi nitzana musika tartearen ondoren. Kontua da, ba, Switch erostekotan genbiltzala, eta hori, ba, adostu genuen ja, horazio mutuaketanik, bion arten erostea, eta nizan jo, ba, bion arten erostea horre du Switch OLED izan behar du, berriña, kiston pantalla hemen dauke, eta ezagizte, eta gara. Eta atzo, horazio mutuak torriztean da zentzian. Switcha bakarrik erosiko zu. Nik ez dut parte hartuko. Erretiratu inda, Switchan erosketatik. Bai, oso Nintendero nabil azken aldin, ilargi. Bakizu.
Eta ez dut inoizuki Nintendo ezer. Bakarrik Game Boy zar txuri handi ura bere garaian. Norbaitek koldarra esate du. Begiluzek, ufa, kolpea mai gainean. Nolizek, koldarra. Bai, koldarra, esan dit Play bosta aukela eta beak ez duela gehiago behar, eta... Nintendo mierda dela eta alako gauzak. Ez mierda dela ez du esan, baina ia, ez dut asko falta izan mierda bat zala esateko. Eta nik ez dut euki inoiz Nintendo bakarrik Play zarra. Game Boy zarra, oindala 27 urte, eta... Ze drama da hau, nola ez du lazukin bate eosi nahi? Ez. Ez du nahi. Eta hor duen lagunok, krisi domestikoa, dio Begiluzek. Ostia, elurretan, behitu noain horitxe gehan, Behitu, Pasote, joku hau. Pasote, Oso guztuan hau jokuakin, benetan, Oso politxe da. Elurretan ibiltzeko nebitu zer realismo. Zer da hau. Euki laguna kontako, ja. Ba, hola lagunok, hola dago kontua. Horrelako gauzak bizitzera sartu horretik hitz egin behar dia, jo, Egia da. Bai. Eta, bueno, forazio mutuak ez du nahi izan bere etorkizunan hipotekatu, bideojokulari bezala. Eta nahiago Sonyer forofo bat izaten segi. Eta playakin bakarrik, aurre joa bizitzan. Eta orduan ze, bate barik iatu baiz. Oain ez dakitz egin, Oain Switch OLED bat erostea berrien ni bakarrik. Ez da kriston diru falta duketelako, baina diru hau duket eta sobran egia zen. Baina, holako gaztu bat pixkat barbarida eritz zait. Nire peleiko joku bukatu ezen dana bilenen. Eta ez dakit, aholko eskatu hori zuen lagunok. Nintendo hain moloia da. Ez dakit ez Nintendero izan oain arte. Ez dut inoiz jokau Zelda bat. Ez dut inoiz jokau Mario berrioitako bat, 3D. Probatu bai, Begiluzen Switchakin, baina... Elden Ring dator orain. Elden Ring dator orain mutur joka. Ostia, hor zer dao? Uste aldezu, horreal nijoa. Bai. Hor da, movida dana, Bizton kampamentoa deskubritza goaz, Orduan, alko eskatu behizuet ikusentzuleok. Nintendo hain moloia alda, oze. Hain guapo hau. Zelda, Mario, hain guapo hau, oze. Merezi du gaztatzek. Burutik pasatzait askotan Switch Lite bat erostea. Bueno, merkegoa, txikia, eramangarria. Ezin da pantalla konekta bakigu, ez dakit. Bueno, John Lizek dio. Bueno, pentsatu, jendia urtero juten dala Durangoko azokara, mesanotxia liburuz beteta eta poltsa betiekin voltatzen dala. Hori arrazoi guztiok ezu. John Liz. Begiluze, nere naia, erostea, behar duzuna, ez erostea. Lagun zentzudun baten aholkua da hori. Lagunok. Baina noiztik itezaie kaso lagun zentzudun nahi, Hemen geha, lagunok, hemen geha. Mountain Knot City. Eta horko txabaloiek ze hostia, ja. Ta hiretan dauen harri horiek eze. Nana libreo, ze hostia. Begiluzak eman dit laguna mentala. Begiluzak eman dit izugarrizko aholkua. Eta kontutan hartzet. Hilarrik dio, Lite ez, hartzez, hibridoa, baina egia da playen jokunak datozela otsailean. Bai, datoz bakarrik ez, hemen dauzketenek ez dien makalak, Bueno, Shenmue dauketor, Shenmue bat bita iru, nostalgiko baten jokua. Hori gauzatxoak etorriko kanalea, lagunok. Bizton joku da Shenmue, ez dakit bere garaien joka duzuen. Zein joko probatu nahi dituzu Switchen? Ba, nahi ditut Zeldak, Marioak. Nere aholkua, holako kasutan inoiz ez galdetu zure buruari zertarako behar dut. Hori da, nahi dut da punto, Norbait. Zeldak, Marioak.
horiak eta Metroid Dread A eta burundozketenago dira, baina gehiore badare interesantek, oainak horatzen nahizenak. Ostia, horra sartu berdet, nahi hemen esploratzen. Ostia, eske, leku kurioso eritzei, zer dia txabola horiek? Ze hostia dia txabola horiek? Horiek ze, kiralki daude airen, no? Ziritze dizkizu soniduten jokuak norbait, Zeldak, Marioak, horiak, Metroid Dread A. Verificando ID. Autorizado. Armas detectadas. Las armas se bloquearán durante la visita. Carga verificada. Gracias. Bereziki Zeldak, bereziki Zeldak porratzeko gogoket. Indaik erosi probau eta gero segunda manon saldu, Horire aukera bada, ez dauna asko jorratzen, baina... Bueno, bai, ni jokukin bai. Jorratu izan dut. Hemen geha lagunok eta misio hau... egina dago. Ondo egina gaina. Ondo eta jator egina gaina. Ea zer dion norbaitek. Irakurrengo gero, zinematika bat azte alin ba, ezin dizuet kasoin da zinematika ikasoin. Nik Zelda Breath of the Wild eta Metroid Dread jokatu nahiko nituzke. Uste dut neri ez didala merezi. Ez dizula merezi, joku puska horiek jokatu nahi izan da. Nik uste dut baietz norbait. Hori uste dut ordenagailuan jokatu dezakezula. Ezin dut norbait zen, ordenagailua kaka hutsa da. Ezin dut jokau ez da Tetrise. Ordenagailuak ez da zertako balio. Eskarrik asko alare, Bai, banekin Xboxeko ordenagailuaren ebazerela, baina ordenagailuak ez du hortako balio. Ez dako tarjeta grafikaik, eta ez dako zer. Ordenagailu horrekin ja etxitan hau. Ilargi, ona, ez duen uste, iritsiko zinanik. Zein fede gutxi. Switcheko jokonera Tetris 89, John Liz klasiko bada. Klasikorro bat egu, John Liz. Esan die, Tetris 89 mundu mailan lehenengo 10 jokalarita nola zodela John Liz. E-sportista bezala, kirolari bezala, jokatu bizimoga irazi daikazula. Nik hori entzun dut antzolan. Norbait, noski, ha. Noski, Tetris dela honena. Tonto, diskoa bat grabatzen nahi geha, Los siguientes datos de sonido, because we have to, beste kantu bat. Eta diskoa aitekotan gare. Diskoa nik dauketena, jokunen bandasoronana, behi luze zarrak oparituta. Haze oparia. Opari karagarria. Etzan danok nahi bezala atera. Egia esan. Zer logro horren kantu ketzaren, baina. Alarek iztona. Nos trae cosas desagradables. Cosas que nadie quiere tener cerca. Pensé que lo habríais tenido en cuenta. No queremos unirnos a la Red Giral, ni a las UCA. Esa voz. ¿Eres tú, mamá? Oixe, mama dala. No soy tu madre. Y tú ni siquiera tienes. Basta ya de jueguecitos, mamá. Sin madre ditugu. Que no me has escuchado. Mountain Knot City os rechaza tanto a las UCA como a ti. Como no dejéis de hacer las cosas que hacéis, vais a conseguir otro Death Stranding. Nunca os pedimos que vinieseis a decirnos cómo vivir. Eso lo decidiremos nosotros, muchas gracias. Lo único que queremos es alguna entrega ocasional. El paquetito, hori bai, ¿Hablas en nombre de la ciudad? Eso es. Yo estoy al cargo. Soy Locke. Alkatea. Espera, tengo que hablar contigo. Tú eres técnica, ¿verdad? Mira, lárgate y no vuelvas. Escucha, joder, necesito tu ayuda. No te necesitamos, Bridges. Solo estás empeorando las cosas. Siento que tuvieras que pasar por eso, Sam. Aquí manda ella, y no le da miedo imponer la ley.
Los necesitamos, a ella y a su gente. Ya hemos perdido a muchos. Sin Mountain Knot City, nunca completaremos la red viral y las UCA. ¿Y ahora? Bueno, ese es el tema. Sam, Lochna es la gemela de Mama. ¡Ule! De Briggs es uno. Se fue al oeste con los demás. Mama nice pa. Como Mama. Mama no es su Qué verdadero fuerte. nombre, claro. Se llama Malingen. Las dos tienen Dooms. y son Malingen. genios de la ciencia. Mama es una experta en física aplicada y Lochna lo es en física teórica. Mama diseñó el hardware del Cupido, Lochna el software. Hola. Decían que podían conversar a cualquier distancia, que tenían un vínculo especial. No sé si eso es posible, Telepatía. pero te diré una cosa. Claro que es posible, hombre. Por ellas la red viral no existiría. Estaban tan unidos que hay quien decía que eran como una persona en dos cuerpos. Quizá por eso pudieron desarrollar el Cupido. Kaixo, ate. Pero discutieron después del accidente de Malingen. Lochna dejó Brixis y cortó el contacto con nosotros. Es que Malingen igertu zaion kristona. Pero si no convencemos a Lochna, podemos despedirnos del plan de volver a unir el país. No te pido que metas las narices en sus asuntos personales. Aunque si lo haces, podríamos descubrir cómo convencer a Lochna. Lo cual estaría bien, porque sin ella, adiós al plan de volver a unir el país. Mientras tanto, si se te ocurre una idea brillante, te animo a que la pruebes. Buah, es que... Kristona, historia, kristona, flipantea, Kaixo, ate, 2403, zemuz gea Andorrako bizilagun. Es que kristona, bueno, jokau dezuenok, ilargi eta beste matakaso bakizu, baina kristona Malingen igertau zaiona kristona. Zer moduz? Ja, ni itxaroten nengoen galdetzeko. Jo, kostau intzaitu lortzea, eske pixka aztelena eta pixka despeso nabil. Baina bai, itxaroten zen dela zinematika bukatzeko galdetzeko erzen duz, Ba, ondo, ate, ondo. Ondo, aztelena eta ez da izatik aztelena aukera unun. Zermin jakiteko, ze aztelena egun txarra eozer gauzatako. Aztelena honena da, hoen pasatze egun guztia. Baina, bueno, ondo. Malingen igertau zaiona kristona da lagunok. Kristona, oin, zer, noa joan behar dut? Asuntoan inbertena da... Lanetik etorri horria eta oso nekatuta, baina ondo. Ate, aztelena, zein goi ba. Honena bihar arte oera sartzeazu. Algori emate izan mundu guztiri aztelenetako. Animo, Animo, deskantxao. A ber, uste toain Lochne konbentzetu behar deula gure sekta hontan sartzeko, eta baina, kontau nahi dizu, ezke Malingen bere aizpa igertu zaiona, alias Mama, kristona, eta pena auket streameatzen nahi ez nitzala bizi izan nola. Streamerren kondena hori da. Hindeu, disfrutau ez bada gure ikusentzulegoakin. Hemen kuskusatzen atorrea, arzo zeda baina ez. Hori da, bihar martes. Hori da, bihar martes. De mierda te artes. Eutxi goiari, ate. Eta atek dio, jargi norbait, mila esker... Bai, animo... A ber, oain... Esan digu tipok idea brillante bat eukitzeko Lochne komentzitzeko, baina asuntoa bere aizpa Malingen aurduntzeon eta gerra beten eraso bat egontzen behar zen lekun, eraikina brum, eroizan eskombro harten gauzan atazkauta eta bertan jaiozan bere aurra eta hil intzan. Ikaragarrizko eszena gogorra oroitzapenetan azaldu zana, zea batekin. Flashback batekin eta kristona histori hori. Kristona eta orduztik handauke bere aurran espiritu espektro bat ezela zaitu iteuna tabla, eta bueno, ikeragarria da.
kontua. Da bere aizpa bikia Lokne ez da fiatzen gure organizazio fatxa honekin, normala bezala. Eta guain, komentzetu behar deu gure rolliton sartzeko, eta hori ez da reza, izango. La estructura eta hostik, eta hemen zein behar da. Reconstruir carreteras. Bai, hori behar dau. Hori behar dau. Zenbat, zeireun kristalkiral behar dia? Ez, 126 garra eusket. Bueno, mintzat 126ak entrega ditzagun. Bate gabeak eragaita zen. Eta bain, zei... eske horretzen ez, fiskalia guindet igual, kristalkiralak hemen uzten. Ez genuen nahi, enun nahi. Gaben, zatz! Asuntoa, pentsatzen nula, hortik hartzea materiala hemen eraikitzeko, baina hemen hemen ez dago ezer. Mierda hontan ez dago ezer. Joder, ja ez dut bazkalduko. Kafearen bila noa, jajaja. Hombre, ate, a ver. Bazkalduko betzea gauko, ez? Kafea eta aurrea? Kafe torero? Haze gurra aukezun astelenetan. Tira, utziko zaituztet ondo izan, norbait. Ondo izan... Ondo pasa. Ondo pasa. Hemen eskaulizke gauzak, baina... Behar ditutenak, ez. No me convence la taquilla privada. ¿Qué estaba ese? Rechontan. No está conectada a la red Kiral. Es que siendo conectado... Berta, es que Lokne... Es que habría problema. Lokne... Zinda zerin. Zinda zerin zen Lokne... Ez da gurekin ados. Hemengo alkatea ez da gurekin ados. Zardun ezin dugu zerin. Bai... Kafea eta kitxo. Gauean tortilla goxua eta listo. Ta venga. Ta koñak pixkatean, nik bezala. Jak. Ta venga, ta droga batzuk hartu ta segi. Joder. Andorran ez da bazkaltzen, hori aspaldik bakigu. Hango iturak diala. Kafe hartu ta segi. Festa! Jo, balaunok. Ez dakit ulertuko zuen nire egoera bantxe hortan, baina ez dakit zein behar dan. Bueno, bai, bakit zein behar dan, baina ez dakit nolain behar dan. Ze hemengo emakume honek, Loknek, eta bere erabakia ulertu eta errespetatzen dugu, baina ez du sartu nahi izan gu montatzen nahi gehan Ameriketako estatu batuen movida hontan. Estatu zar, ez du batu nahi izan bere herria gurekin. Eta orduan isolaturik gaude hemen. Eta ze? Zein behar dut Lokne konbentzitzeko? Ze hostia, hain behar dut Lokne konbentzitzeko? Encargos, nada. Correo irakurri ez? Hablarías con mamá de mi parte, Una noticia, Sam. A ver, zer diozu. La bomba de antimateria debería detener el avance de la brea. Gracias por eso, nos ha salvado el pellejo, tío. Pero no puedo conectar el cupido. Lokne no me dejó. Puede que ya no esté en Bridges, pero sigue tomando las decisiones por aquí. Después de eso, no había nada que hacer. No podía ignorarla, ¿sabes? Ha cambiado mucho desde que mamá se vio envuelta en todo eso del terrorismo. Es lógico, claro, siendo hermanas. Aunque no me corresponda, tengo que preguntártelo. ¿Podrías ir a hablar con mamá sobre el tema? Tengo la sensación de que podrían arreglar las cosas si se volviesen a hablar. Si decides ir, echa un vistazo a tu taquilla privada. Te he dejado más suministros. Te ayudarán a llegar al laboratorio de mamá de una pieza. Gracias de nuevo, Sam. Beno, gaztiak, ni banihu gitarra zaindu bihotza ilargi
ondo pasa gitarran, egurra eman, ze pieza jo behazu gaur? Bueno, igual ja berandua erantzuteko, baina ondo izan. Ate, Eurovision Mama. Eurovision Mama kantua, kantauko nuke guztua, baina nahi zakoratzen nola zan. Baina temazoa, temazoa Rigoberta Bandini. Asko guztua zaite jasen. Ate, Ilargi Musito. John Liz, Mama irakurtzen duzun bakoitzean bukaeran u. Ostia, hori lehen Ilargi jarritela eta ez dakit zer dan? Zer da, kantua? Rigobertan kantuan zan Mama da gero u. Ez que ez denez guatzen nola zan kanta etzean burun gehiago, Kiston temazoa zan, baina... En fin. Ba, ezin gehiazu, esan txatetik nola zan kanta, ezta? Hori ja, ez, ba, letrak idatzi, ez? Pentagrama bat egin hor, John Liz. John Liz, ez. Etzan hori kontua, flipatzen nahi naiz. Begiluzek, ai ama! John Liz, jainko arren. Atek, lul. John Liz, posible aldau begiluze. Posiblea ze? Lotxamangarria, ze pasatzea? Zein deto hain gontan? Zein det? Zozera ezkin aldeto haine, joder. Ez dakit zerta da izaten. Ni gano hemendik, Nahi zenteatzen. Jokoak insegikoet, txatakin nahi zenteatzen. Zerbait oso ridikulo hain malin maet, gero borraukoet bideo hau eta punto, Zuek harri jakin oso ridikulo hain dela. Gracias por salvar a nuestro colega. Vale, venga. Danak eskerrak ematen. Olako emaila jasotzeitu, zeak. Samek. Vale, esate guen Mama ikustea juteko. Ni gano hemendik, Mama, Ez dakit zer dan hori, hostia. Hostia. Ez dakitela zer da, meme bat. Gaurko gaztek segitzen zuen interneteko rolloa, doan izarra naiz, ez dakit zer dan. Joder. Zue gazte zeate, baina... Lau dia. Joder, ba, ez dakit dit. Esplikazion bat, o... Zarraik nola esplikatzei gazten gauzak, ba, esplikazio hola. John Liz, ez. Lehengo zarrak entzuten zutena. Bakit zer da, handa. Mama. Joder, la hostia. 1925 gazten gauzak, bai. Joder, ez que ez dago Queen, ez dago nire imaginarion. Ba, gaztea naiz, zuen alden. Zu ez arrazate. Joder, me caben dio. Txalo. Bazkaltzean ajoiak, kauen dio. Mierda honekin. Honein dizula, John Liz. Txata, kaso asko iteren ez, jokugun ez dakitzen behar dan. Galduta nago, pardon. Nian Mama nola zan asointzait izena, tipana. Zan Mama, zan... ¿Queda algo de cuerda? Claro. Malinge, hola cosa ze. Libratuta. Gaza eskaparen deuna. Bai, aspalditik Ilargi hori jarrit eta... Ez genuen harrapatzen. Zagit, ze unero kuinen entzuta ze danako, ze hostia. Que pasó a mejor vida, Zatzaz broma garkau, Lasai. Segi zuen mitoekin. Bazkaltzen. Karkar. Ba... A ver, esate igue... Malinge, nola zan. Malinge bisitatzea juteko. Baina ez genik ez da indun dagoen, tipa hori... Ez que misio garbigo azaldu behar dira, batzuk tonto gehala. Ez dago kiston intuizioa hemen. Malinge nuntzean. Bakit nuntzean, zen... Beste leku... Jo, hemen ez da zer ikusten, mapontan. Beste leku urrun eta dekadente hortan zeon. Granja del declive. Gian beiratu erkoet, Ez que motxa naiz. Piskat motza naiz da gian beiratu erkoet eta ordu terdi joa eta ze bukatu txaten berro, zer du da? Iru terdi dira, hau bukatu da, launok, ze hemen tonto nahiten. Hau amaitu da, errealizazio jator batekin, Himalaia inurratea nahiak, nahia, kasu honetan, jaja. Amaitu ez emango dugu lagunok, izan untxa. Agur, txaten zaudeten lagunok, hor momentu honetan agurtu itea. Ez da agur esateko momentu txarra. Txat, aio. Ez ni joa danok agur esan arte,
que te hondan begiluze hondanatik, kiston opari izan zen CD-a, Naizta ez zoen lurroarren kantuk, eta beraz ezaten entzuten, alare kiston opari izan zen, kiston detalia. Ate 2403 agur, aio lagunok, ondo izan, horren arte. No voy a mantener el ritmo, me voy, aio, ayu.